Bueno, arratsaldean danoi, eskerrik asko danoi etortzeratik. Hemen gaude, hemen famili giron gaudela ematen du. Eta, bueno, esker mila antolatzailei, Juan Txori eta Alfredori gonbita luzetzeagatik, gaurko hitzaldian parte hartzeko. Bueno, Alfredo ematen dugu gustatzen zaizkitela holako kontestu konplejuak, ez? Aldi historiko ezberdinak nahasmasean daudenak eta honelakoak, ez da? Eta muru gainen kasua ere horrelako zerbait da. Gaurko hitzaldia, bueno, antolatuko dut pixka bat, aurreratuko dizuet, lehenengo ingo dutena da, definitu muru gain zer dan, nun kokatzen dan, eta proiektuaren helburuak zein dien. Gero joango gara pixkanaka ikusten indusketa prozesua zein izan den, muru gain osatzen duten, ba, bueno, zonaldez berdinak industu ditugulako, eta bueno, pixkanaka ikusiko ditugu zonaldez berdinak. Indusketa prozesu horrek, aberze emaitza eman ditun, gero emaitzak ikusiko ditugu, eta emaitza horiek bere kontestu historikoan jarriko ditugu. Eta gero ingo dugu, olako sintesi kronologiko bat, ulertu dezazuen, ba, berak aipatzen zuen gain jarketa historiko hori, ez? Garai ezberdinen jarraier hori zertan datzan, ez da? Ba, bueno, ba, asingo, ea, muru gainekin. Muru gain, zer dakigu muru gaini buruz? Muru gaini buruz genekiena zen, ba, bueno, Burdinaroko kastro bat zela, Araba eta Gipuzkoa artean kokatuta. Horixe bakar izan genekiena. Zona de presunción arkeologika edo balizko arkeologi zonalde bezala zegoen definituta, eta hortaz baino askoz gehiago ere ez genekien, ezta? Murugain dago Arrasate, Aramaio eta Aretxabaletaren artean. Hiru udalerrien artean dago banatuta, justu hortxe gain bat. Kristo horreko lehenengo milurtean edo kokatuko genuke, bere lehenengo aztarnak, Burdinaroa eramaten gaituztena zuzenean. Berak esan duen bezala, Alfredo esan duen bezala, kokapen estrategikoa dauka, gaina handia altu batean dagoelako, eta bueno, pixka bat aprobetsatzen du baitare, erlebeak ematen dion berezko babesa, ez da? Beraz, ikusiko dugu gerora horrek ze implikazio historiko izan dituen. Arresi bat ikusten zaio, arresi bat dauka mendebaldetik ekialdera, aldenik alde, 340 metrokoa. Eta gero, baitare badauka Burdinaroko okupamentu bat, herriskari dagokiona, eta beste elementu deigarri bat, gerra zibileko lubakiak. Ezta? Hori zen, pixka bat lanean hasi aurretik guk muru gaini buruz geneukan ideia. Alata guztiz ere, ez gera izan lehenengoak muru gainen lan egin dugunak. Aurretik ere, eginda daude lanak bertan, aurkitzaileak Carlos Olaetxea eta Josean Mujika izan ziren, 1988an, bertan egin zuten miaketa zulu bat, eta hortxe aurkitu zituzten, ez? Eskuz egindako zeramika zati batzuk, eta brontze zati bat ere aurkituzten bertan. Gerora, 2003-2005 urte inguru horietan, ba, Xabier Peñalver eta Sonia San Josek egin zuten eskuartze arkeologiko bat, interbentzio arkeologiko bat egin zuten, bertan telefoniako antena batzuk jarri behar zituzten, eta urgentziazko eskuartze bat egin behar zen, eta zundaketa batzuk egin zituzten muru gain inguruan. Eta horri esker ere, ba, dokumentotu ziren, ba, arresiaren zati bat, eta lubakiak ere bai aipatzen dira euren txostenetan okupazio espazio bat zegoela, baita ere, eta, bueno, zeramika zatiak, pezu zatiak ere bai, adobe edo pezu zatiak ere aurkitu zituzten, eta harri industria ere bai. Beraz, guretzat, abia puntu ezin hobea zen, ezta? Proposamen bat egiteko, bertan indusketa arkeologiko batzuk planteatzeko. Gauza hasi zen, Aramaioko udalak, bazuelako golako interes bat murugai mendian. Bai jakin aiztuelako, ez ondare zeukan, ez, murugainek. Orduan, bueno, ondare babesaren gana jozuen, ondare babesarekin lankidetza egiten dut ni, eta bertako partaide naiz, eta proposamena izan zen, ba, bueno, bi ikerketa lerro ikusten genituen oso garbi, eta hauetan sakontzea, ezta, alde batetik Burdinaroa, eta beste aldetik gerra zibileko lubakietan. Eta nahi genuena zen ekintza zuzenak burutu, zergaitik ez ginen hasiko miak eta zuluak egiten, edo zuntak eta txikiak egiten, bagelnik hielako ze bi gutxienez bi lerro genituela ikertzeko, ez da? Orduan, bueno, indusketa ere munaiko handiak planteatu genituen hasiera honetan behintzat, gero dokumentazio lanak ere bai, gerra zibilak berarekin ekartzen dituen dokumentazio historikoko lanak, eta gero baita ere zabalkunde lana. Hasieratik planteatu genuen murugaingo proiektua izatea proiektu ireki bat,
proiektua jendeak partu arteku zuen proiektu bat, ezta? Aramaioko udalak ere bere esfortzua jarri zuen hortan eta saiatu zen baita ere horrela izan zedin, ezta? Eta bueno, gero aurrera ikusiko dugu, ez? Baita ere aurrera eraman dugu olako ikerketa arkeologi publikoaren lerro bat eman dugu, ezta? Eta bueno, errek ere bere emaitzak eman ditu. Eta gero azkeneko helburu bezala izan da, ba, bergaitze plan integral bat egitea. Hau da, ondarea bera fisikoki berreskuratzea, ateratzen zen ura, hau da, lubakiak ateratzen baldin baziren azaleratzea eta sendotzea zen gure helburua. Eta modu horretara sortuko genuen denon artean, ba, ezagutza gune bat, ez? Bertan bisitatzen duen, muroain bisitatzen duen ikuslearentzat edo bisitariarentzat, ba, bueno, jakin dezan behintzat antzer gertatu zen eta ze aldi historiko ezberdin dauden bertan. Ez, beraz, hau zen gure proposamena ondare babesatik egintzena. Orduan behar genuena zen finantziazioa, horrelako proiektuak behar dutena funtsezko elementua. Hasiera hartan, Arabako Arkeologia Institutuari esker, lortu genuen olako diruzuzkidura bat nahiko garrantzitsua. Gero, Aramaioko udala eta Arrasateko udala ere sartu ziren bertan. Eta, bueno, honi eskerrak, bertan arkeologo profesional lantalde batek lan egin ahal izan du lau urtetan edo 2011-tik 2015 arte. Gero, lan fase ezberdinak planteatu genituen. Lehenengo fasea izan zen indusketaremo batzuk finkatzea, lehen esan dituena, indusketaremo nahiko zabalak. Gero, bigarren fase izan zen sektore gehiagoetara zabaltzea. Eta hirugarren fase izan zen birgaitzea eta musealizazioan. Gaur egun bigarren fasean eta hirugarren fasean ari gara lanean, hau da, sektore gehiago ari gara zabaltzen eta beste alde batetik ari gara proposatzen baita ere ateratzen diren lubakiak eta parapetoak eta honelakoak baita ere birgaitzea, sendotzea eta panelen bidez honelako ibilbide gidatu bat egitea, ezta? Orduan ba bueno, da proiektu bat adar ezberdinak dituena eta pixkanaka adarra hauek sendotzen goaz. Hemen ikusten duzuen bezala, 2011 eta 2015 urtean artean 11 zundaketa arkeologiko egin dira, ondare babesako 7 arkeologo ibili izaten gara uztailean edo bertan lanean, eskuz egiten da lana, arkeologia historikoan ohikoa den metodologia erabiliz, hau da, unitate estatigrafikoak bereiztuz eta industuz, eta gero baita ere zabalgute lanak egin dira, ez? Ba, gaur egiten ari garena bezalakoak adibidez, edo aurkezpenak, edo erreportaia prentsan, eta honelakoak, ez da? Orduan, alor guzti hori jorratzea guretzat oso garrantzitsua zen, ez? Murugainko proiektua martxan jarri zenean. Orduan, ba, bueno, hau da pixka bat proiektuaren filosofia, eta, bueno, banen joango gara, esan dizudan bezala, industen joan garan zonaldeak, ba, adierazgarrienak behintzat, ez ditugu amekazundaketak ikusiko, hemen erakusten, ez da, eta deskribatzen. Bueno, lehenengo, zundaketa izan zen, ba, 50 metro karratuko eremu bat izan zen, murugaingo hegoaldean edo kokatuko litzatekena, bertan oso nabarmena zen, bai zegoela zanja moduko bat, eta bai arresi edo olako arripilaketa bat bai bazegoela, eta bai, esango duen, bueno, bistako lekua da, eta hemen egingo dugu, ez da. Eta hornela hasi ziren agertzen lehenengo aztarnak. Ba, lehenengo aztarnak izan ziren arresia bera. Arresia hemen eduki ditugu gure zalantzak, ez? Ze arresi klase da hau, ez? Oso zabala da, pieza asko falta zaizkio, baina bueno, egia esan bere ikerketa merezi du eta gertutik ikustea ere bai, ez da? Ikusi genuen zeukela honelako kontserbazio nahiko irregularra. Hau da, ez da buruan daukagun arresi perfektua bi alde eta bi arpegi dituena eta erdian betelana duen arresi erdiaroko arresiaren eredoietako bat, baizik bueno, da aldapan egiten den arresi hauetako bat da, horizontalidadea bilatzen zaio pieza batzuetan, pieza horiek kolokatzen dira edo jartzen dira bertako arkaiz naturalean, kasu honetan bertako lapiazean jartzen dira, honelako zokalo horizontal moduko bat zeaginez, lortu nahian edo, hemen ikusten da pixka bat, grafikoki, gero badaitu, beste arri txikiagoak ere, beraz, merezi du pixka bat bere atentzioa jartzea arresi honetan, ez? Egizan, 340 metroko arresi bada, aldenik alde, hegoaldetik erriska babesten duena, ez da? Orduan, joan ginen bere zatiak pixka bat ikertzen, bere zatiak analizatzen eta interpretatzen, orduan, barren aldean ikusten genion onelako
zokalo edo zonalde labago bat zeukala, erdialdean harri xeagoak, eta gero, eta honek atentzia deitzen zuen, noski, zen lubaki egitean aterazen lurra ere gainean zeukan. Orduan, ba, bueno, arresia oso desitxuratu bat zegoen, ez? Eta askotan, ba, bueno, nik uste baita imaginazioa pixka dut abertzaiola ikusteko arresi, burdinaroko arresi badaukagula, ez da? Frogatzeko, ez? Arresi honekiko paraleloan ikusi genituen ba, lubakiak, ez da? Guretzat, ondare babesako langileontzat zen lehenengo aldia arkeologikoki ba, bueno, lubaki bat industrien gondon lehenengo aldia zelako, ez da? Eta bueno, horrek baitare bazaukan guretzat bere interesa. Hau da, gauza bat zen lubakiak ustutzea, baina bueno, ordura arteko lan horiek ba, pixka gainditu nahi genituen egin, eta bueno, pixkate estatigrafiari jarraituz, unitate estatigrafikoak ezberdin duz, ba, bueno, lortu genuen lubakiak pixkanaka ustu eta bere moztura ateratzea. Ezta? Honela ikusi ahal izan genuen, moztura egiten dela lubakiarena, arresia bere atzekaldetik moztuz, eta beste neurri handi batean bertako arkaitza edo lapiaza garaitza ere bai. Orduan, hemen ikusten duzu, ondik ikusten da? Bueno, bertako arkaitzer arte industen dutela, pikatxoia eta guzti, ezta, lan gogorra izango zen zinez, eta gainera ikusi genuen lubakiaren zoruan balazorroak agertzen zirela. Hau da, lubakiaren zorua da bertako arkaitza, eta arkaitz horretan hain zuzen aurkitzen genituen balazorroak. Balazorroak izango dira, ba, bueno, murugainen gehien aurkitu ditugun material arkeologikoak, ez da? Balazorroak eta gero baita ere kargatzaileen orraziak edo muail horiek hor ikusten dituzuenak eskubitan beran. Beraz, ba, bueno, pixkanaka bagoatz ikusten, zer aterata, arresi bat, lubaki bat. Bigarren zundaketa honetan, baita ere, leku labago batean planteatu genuen, agian burdinaroko aztarnen bila edo eskaintzen zituelako olako baldintza batzuk egokiagoak ba burdinaroko erreska bat bilatzeko agian. Eta hori zela eta planteatu genuen 50 metro karratuko ba olako zundaketa bat hartzen zituena hiru elementuak, hau da arresia, lubakia eta arresiak inguratuko lukeen errisko horren barnealdea, ezta? Eta bueno, ez genuen aurreratzen dizuet ez dugu bilatu oraindik olako egitura domestiko bat esateko, ba, hau etxe bat da, burdinaroko etxe bat da esateko moduko aztanarik ez dugu bilatu, bai ordea, ba, burdinaroari dagozkion edo burdinaroaren ezaguarriak dituen ba, materialak, ez, hortara eramango gaituztenak. Hemen, hau, bai, agian kurioso izan zen, ez, bai, bilatu genuelako olako zoru moduko bat, nibelaziorako edo erabiliko litzateken lurzoru moduko bat, zegoen osatuta, harri txikiak ziren, borobilak eta txuriak, eta gero gainetik olako ikatz zati batzuk ere bazituen. Guk interpretatu genuen zoru moduko bat izango zela. Gauza da, arkeologian askotan pasatzen da, bilatu genduela 50 metro karratuko zundaketaren iskina batean. Orduan da, bueno, interpretazio oso orokorrik ere ezin dugu egin honetaz, baina bueno, gero burdinaroan lanean ibiritako jendearekin egonez, ba, egia esan, ba, esaten zuten lurzoru bat izan zitekeela, zoru bat edo lurzorua berdintzeko harrimaila bat, ez da? Eta leku honetan bertan, ba, ja, bertako lapiaza azaleratzen ari zen momentuan, holako sakonune bat aurkitu genuen, ba, lur buztintxoa eta horia zeukan sakonune bat, eta sakonune honetan, hain zuzen, agertzen joan ziren, pixkanaka, ba, nik uste dut, ba, burdinaroaren munduari dagokion material interesgarria, ez? Zeramika zatiak agertu ziren, forma osorik apenas hor dauden hiru ertzak uste direla, ez dago askoz gehiago, gero lehundutako harriak agertu ziren, zorroztarriak ere bai, eta gero azkenik, aurkitu genuen izan zen, eskuerrota zati bat. Eta guzti hori zegoen kontzentratuta, hor lauki horretan ikusten duzuen hortan, ez da? Beraz, ba, bueno, etxe bizitzarik ez daukagu, ez dakit sakonune horrek baduen ez daugarrerik etxe bizitza badela esateko, baina bai ordea, bueno, kontestu domestiko batei dagokion materialak, ez da? Eta burdinarora garamatzanak zuzenean.
Orduan hemen nire lankidea ikusten ditu, arkaitzari brillo ateratzen. Eta azkena, bueno, horrela esageratu zen ez, dena arkaitzen utzi genuen, eta lehen esan dizudan zonalde hori ere ikusten da ez, barrurago sartuta dagoela, eta benetan ba, izan zen zundaketa honen interesgune nagusia. Bertara, bueno, ba, Burdinaroko aztarnak gehienak hemen aurkitu direlako. Hau izango zen. Beste salto bat, Burdinarora joango gara, baino oraingo honetan harresia hobeto kontserbatzen den beste leku batean. Hirugarren zundaketa hau egin genuen oso mendebaldean. Kasi olako amildegi baten ondoan, ikusi nahi genuelako harresia noraino iristen zen. Harresia hemen itxura hobea dauka, agian, beste zundaketan baino, hemen ikusten dena da, nola daukan barrenalde hori, lehen esan dizudan hori lapiaza edo bertako arkaitza, eta nola arkaitz horren gainean txertatzen duten, modu mailakatu batean txertatzen dituzten gainerako piezak, ezta? Direla honelako arkosko edo bloke hauek, ezta? Harresia osatuko luketenak modu mailakatu batean. Gero aurrerago ikusiko dugu ze harresi mota den. Baina, bueno, zantzuak, badoatza azaltzen pixkanaka. Beste zonalde bat, industu genuena, izan zen Aramaioko zonaldean dago hau ere, gehientsunak hala daude. L forma egiten zuen hemen, lubakiak. Eta atentzioa ditu zigun, zeraitik olako sakonune bat zegoen bertan, eta esan genuen, bueno, defentsa lerro nagusitik urrutira dago, gorago dago. Baina, bueno, itxura interesgarria zeukan, eta industen hasi ginenean, oraindik interesgarriagoa jarritzen gauza, zerretik hasi ginen aurkitzen bertan janari lata pilo bat. Ez janari latako akarrik. Baita ere, metalezko gai asko, ez da, tartean barrika baten uztaia, flejea edo inguran eramaten duena, edo platerak ere bai, ojalatazko platerak, sardeska baten zatiak, ezurrak, oza, dena janariarekin zerikusia zeukan, mundu guzti hori dana. Eta dena kontzentratuta zegoen hortxe L moduko zonalde hortan. Ben ikusten dituzue, platerrak, ojalatazkoak, eta deneran ikusten dut, ba, 60 ojalatazko janari pote edo atera genituela osorik, eta puskatuta beste inbeste. Beraz, ba, bueno, atentzioa dituzigun, ordura arte gerra zibileko kaskila bakarrik genituen eta bapatean janariaren inguruan ere bagenuen, ez, informazioa. Orduan, bueno, pixkanaka joan ginen edo ari ginen bertako murugaingo lubakien mikrohistoria hori osatzen, ezta? Orduan, bueno, oso garaikidea ematen du dela guzti honek, baina bueno, guretzat oso baliagarria zen, zaitu, bueno, informazioa asko ematen dizu garai hartan, ba, nola bizi ziren ikusteko. Ben ikusten dira. Eta azkenean, bueno, ustu genuen hortzegoen deposito guztia, eta ikusi genuen izan zen, ba, L hau interesgarria zela, zerraitik, bertan bilatzen dute txoko bat egitea, da, babesleku bat egitea bilatzen dute, ez dutelako lubakia erabat mozten. Orduan, ean egintzen bisita gidatuetako batean, intxorta taldeko jendea torri zen, intxorta taldea gerra zibilera, oso bideratua asko ibiltzen dira gerra zibilean eta benetan informazio oso interesgarri ematen digute holako bisita gidatuetan eta hitzaldietan eta esan ziguten garbi ikusten zela hori babesleku bat zela eta gainera zegoela bat eginda komunikazio trintxera batekin beherago dagoen trintxera nagusira edo lubaki nagusira. Beraz, ba, bueno, guretzat baita ere aurkikuntza polita izan zen eta baita ere balio izan zigun ikusteko ba, murugaingo defentsa sistemak guk uste baino konplexuagoak zirela. Babesleku bat komunikazio lubaki batekin defentsa lerro nagusira. Ezan jartzen du bezala. Orduan hori kontuan edukita, ez? Gauza etzela bakarri lubaki bat zegoela, ba urrengo indusketa kanpainan ikusi genuen, ba bueno, bihurgune hoiek interesgarriak izango liratekeela dokumentatzea, ezta? Zeak lubakiak egiten dituen bihurguneak, zigizagak eta honelakoak interesgarriak ziren, jakiteko nola antolatzen zen sistema. Orduan, hemengo L hau ere, bihurgune hau ere dokumentatzea erabaki genuen. Hemen ikusten zuen, lankideak. Justu bihurgune hau da, zea nagusia, lubaki nagusia, ba, komunikazio trintxerarekin bat egiten duen zonaldea, ez? Hortxe, justu iskina hortan. Beraz, bihurgune hau dokumentatu genuenean
Ba, bueno, interesgarri izan zen ikustean nola mozten duten bertako arkaitza lubakia, lubaki nagusia goran dagoen babeslekuarekin lotzeko. Hementxe, hauxe izango litzateke komunikazio lubakia. Eta komunikazio lubaki honek egiten duena da. Trintxera nagusia goiko babeslekuarekin lotu. Baina, noski, guretzat bihurgune bazen, baina industuala ikusi genuena izan zen, lubaki nagusiak aurrera jarraitzen duela. Orduan ez da hor amaitzen, hor ez da biragune bat goruntz duana, baizik lubakiak aurrera jarraitzen du, eta hemen bifurkazio bat egiten du. Beraz, ba, bueno, gure teoria lubakiak guguste baino konplexoagoak direla esaten duena, ba, betetzen ari zen. Hemen ikusten duzu bezala. Orduan, hemen goiko babeslekua dago berdean, hemen eskubitan, eta hemen ikusten da, goikoa eta bekoa, nola komunikazio trintxera baten bidez, loturi dagoen. Bueno, eta hau izango litzateke adibidez, bueno, azken aldi honetan gure lankide Itxaso Azkune egiten ari den berreraiketak, ez, irudeko berreraiketak, ikusten da. Ba, bueno, ba, onelaxe ja nahiko animaturik, ez, Gerra Zibilak geroz eta protagonismo gehiago zeukan, naiz eta gu Burdinaroaren bila ibili, ba, hirugarren indusketa kanpaina bat antolatu genuen, 2014ean, eta baita ere, zonalde interesgarria iruditu zitzaigun, justu delako, Harresia amaitzen den lekua, eta bertan amildegi badago. Orduan, amildegiak eta Harresia bat egiten duen leku horretan, zundaketa bat ireki genuen. Ikusteko, Burdinaroko Harresiak zer egiten zuen, sarrerari baute zegoen herriskara justu izkin hortatik, edo zer pasatzen zen. Gainera, Gerra Zibileko lubakiare paraleloki atzean egon beharko luke. Beraz, zonalde interesgarria da zen. Hau Aretxabaletan dago, hain zuzen. Hasi ginen lanean, eta orain ere gure Burdinaroko aztarnaren aurkikuntza horiek, ba, bertan bera geratu ziren, izan ere ikusi genuena izan zen Burdinaroko Harresia moztuta dagoela. Moztuta dago Gerra Zibilaren garaian. Bertan sortzen dute honelako plataforma bat, tirokatze postu bat da. Egiten dutena da, Burdinaroko Harresia moztu, eta mozketa hortatik ateratzen duten materiala aprobetxatuz, honelako oinarri bat egin, plataforma bat egin, eta hor tirokatze postu bat sortzen dute. Justu dagoelako gainera Aretxabaletara begira. Ez, eta bertan aurkitu genituen balazorro pilo bat. Hau izan zen kanpaina hartako aurkikuntza deigarriena. Inongo zalantzari gabe agian 300 bat balazorro edo aurkitu genituen denak kontzentratuta leku berean. Eta oso garbi ikusten zen nola desegiten duten Burdinaroko Harresia espazio hau sortzeko, ezta? Berriro ere Gerra Zibilak gain hartzen digu, ez? Burdinaroari. Bene, ikusten den bezala, plataforma bat sortzen da, espazioaren moldaketa badago, bat iroketa postu bat sortzeko. Eta gainera, ba, kontserbazio oso egoera oso honean zeuden, bai kaskiluak, bai bala osoak, bilatu genituen baita ere zaku zatiak, baita ere lurrez betetzen ziren zaku hoien, ba, zaku hoien zatiak ere plataforma honen gainean erorita aurkitu genituen. Hemen ikusten den moduan. Eta baita ere papel zatiak ere aurkitu genituen. Beraz, bueno, nik uste neko ez genuen espero zetik, bueno, hemen dagoen ezetasunarekin gozo guztiek oso erdoildu eta agertzen ziren, eta bueno, batean papera aurkitu genuen, eta bestelako hainbat material ere bai, ez? Ikusten duzu, bala osoak ere badaude, orraziak ere bai, eta metrailazatiak ere bai, ez? Beraz, izan zen guretzat egizan aurkikuntza bat oso interesgantea, zetik dena kontzentratzen zen zonalde oso murritz batean. Hemen izango litzateke, hiru dimentsioetako berregitea, tirokatze postuarena. Hemen, Itxaso Azkune gure lagunak egiten dituen gauzak. Ba, 2014ra iritsi gine hartan, ba, bueno, gauza da, orain arte gebiltzan beti Aramaioko zonan, Arabako zonaldean gebiltzan, baina, bueno, emaitzak ikusita, ba, gainerako udalak ere pixka bat interesatuak ikusi ziren, edo, esan zuten, bueno, proiektu interesgarria zela, eta bertan parte hartzen hasi ziren 2014tik. Orduan, ba, bueno, guretzaten Arrasateko aldea, oda, orain arte beti hegoaldean gemiltzan, eta iparraldea beti guzten genuen, ez?
Eta oraingo honetan aukera genukan Arrasate aldean lana egiteko eta interesgarria zen guretzat hori. Zerretik, bueno, hemen ikusten duzu 1953ko hegaldi bat da, garai hartako ortofoto bat eta aireko argazki horretan ikusten dira Arrasateko aldeari dagokion holako eremu lau batean, ba badaudela beste lerro batzuk ere, ezta? Gaur egunean pixka bat ezkutua antzean daude holako garadi batean, bide txurrak ematen dute direla, ez? Bide zidorrak. Baina, bueno, interesgarria zen guzti hori ikertzea baita ere. Orduan, bueno, 2014an aukera hori eduki genuen Arrasate inguruan sektore bat irekitzeko. Eta bueno, ireki genuen eta bueno, belar artean agertzen ziren lerro haiek, ba ikusi genuen ba Gerra Zibileko lubakiak zirela baita ere. Hemen ikusten den bezala. Hemen ez daukate burdinaroko arresi bat, ez daukate inungo babesik beratzean zea gordetzeko, ez da? Orduan egiten dutena da, ateratzen duten lurra bera da, parapeto gisa erabiltzen dutena. Orduan trintxera simplea da. Material asko etzun eman, egia esan, etzuen besteak Aramaio aldekoak eman zuen bezalako materialik eman. Ba, bueno, kaskiloak eta ikusi ditugun bala zorro, bala osoak eta hemen uste dut, bala bat eta orrazi bat bakarrik atera zela. Zergaitik, egia esan, erasoa eta benetako borroka Arabako aldean egon zelako, ez alde honetan. Eta hori, bueno, hori historiografiak dio, ikusi ditugun dokumentuetan hori esaten da, eta bariduri ere, holako induzketa honek ere hori esaten duela, ez? Arrasate aldean etzela egon honelako erasorik. Baina, bueno, alata guztiz ere, Arrasateko aldean gu oso interesatua geunden, bertan ikusten genuelako defentsa lerroa hor osatzen zela baitare, guk uste baino konplexuagoa zela, eta mendi guzti hartzen zuela bere osotasunean, ez Aramaioko aldea bakarrik, ez hegoaldeko aldea bakarrik, baita iparaldekoa ere. Orduan, ba, iaz, 2015ean, hemen iriki genuen beste sektore bat. Sektore baitare, ba, 60 metro karratu edo hola izango ditu. Bueno, ba, sakonune bat ikusten genuen belarretan, ez genekin aztertzen, ideiarik ere ez. Eta pixkanaka definitzen joan zen zirkulo bat, borobil bat. Borobil gorriska bat gainera, ertzak gorrituta dituen borobil bat. Eta borobil horren inguruan, hasi ziren ateratzen berriro ere, Gerra Zibileko aztarnak. Metalezko gaiak, balazorroak, domina txiki bat, holako San Rafaelen zea da zeukana, santua azaltzen zena, bala osoak, disparatu gabekoak, berezean sartuta, baita ere, janarilatak, bestaldean bezala, eta holako estalkiak, eta honelako metalezko gai pilo bat justu borobil horren inguruan, ez? Gorrituta zegoen zirkulo horren inguruan. Orduan, pixka bat galduta geunden egia esan, ez genekien zertzen. Orduan, holako bisita gidatuetan, oraindik induzketa prozesuan geunden, eta bueno, ba, jendeak, gu beti eskatzen dugu jendeak bere iritzia ematea, ez da, onelakoetan batzutan ondo etortzen da. Orduan, ba, bueno, ba, zer ote zen, ez? Ba, kanioi batentzako oinarria ote zen, ametrailagailu baten postua ote da, ez geniki honeko pixka bat galduta geunden, burdinaroko aztarna bat ote da, labe bat, eta bueno, induzketa aurrera zijoan enean ikusi genduen ba, karobizulo bat topatu genuela. Karobizulo bat, ba, zuloaren hasiera behintzat, Gerra Zibilan berraprobetsatu zuten bertan gordetzeko. Ez da? Gerra Zibilan ja topatu zutenean ja, nahiko estalita zegoen, baina bueno, behintzat orain ere ikusi duguna izan da, berriz aprobetsatzen dutela, lehendi dagoen egitura bat, ez, Gerra Zibilan. Eta, bueno, interesgarria iruditu zitzaigun zentzu hortan. Zentzu hortan, eta beste alde batetik, inoketzekielako murugaingo alde horretan karobirik zegoenik. Inguruko mendietan bai zeuden dokumentatuta karobiak, baina justu murugainen ez zegoen karobirik, teorian. Eta aurkitu genuenean, egin esan, bertako herriko jendean nahiko harrituta geratu zen. Beraz, karobizularen irudiak, kare geruza, laginketa egin zen, hartu zen ikatzarek ere hartu ziren, oraindik datatzeko daude, ez dakik uste garaitako karobizuloa zari garen izketan, baina, bueno, interesgarria ez da, berriz ere berraprobetsamenduaren adibide hori ematen duelako karobizularena. Normala hain handi batean,
karaitza ingertu edukita, ez da? Bertan karo izolo bate aurkitzea. Ohikoa izango zen, gaina goikoa hoa, bekoa hoa, betetzen ditu bere ezaugarri guztiak bete-betean. Hori izan zen gure iazko 2015-eko aurkikuntzarik nabarmenena. Hemen, hiru dimentsiotako gauzak. Orduan, zer ondorioztatu dezakegu? Guzti honekin ikusi ditugu, zonalde ezberdinak industuta, aztarnak ateratzen zirela, materialak ateratzen zirela. Bai, ondorioztatu dezakegu, Murugain Burdinaroko herrixka arresitu bat dela. Lehen komentatu dute, ez da arresi bat hain garbi ikusten dena, leku batzuetan bai ikusten da, ez? Horizontalitate bat badaukala, zokalo moduko bat badaukala. Hau da, sistema defentsibo baten eraikuntza ikusten da. Harrizko oinarri horizontala, hau da, zokalo moduko bat, eta gainerakoa izan zitekeen egurrezkoa, ez da? Ez dugu pentsatu behar, onelako arresi batean, ez da? Burdinaroan topatzen diren onelakoak ere. Ez dugu onelako batean pentsatu behar. Pentsatu behar dugu lubeta moduko arresia, hau da, muro de kontenzion edo eskoilera moduko arresi bat izango litzateke. Aldapari egokitua dagoena. Desnibel hori, nolabait, berdintze aldera, piezak txertatzen dituena, ezta? Harriak modu mailakatu batean jartzen dira, inguruko irregulartasuna berdintze aldera. Modu hortako arresi bat izango litzateke muru gainen daukaguna. Paraleloak badaude, holako arresiarenak, adibidez, Murumendik, Ander Arrese industen ari den zean baita ere, Burdinaroko kastroan, oso antzekoa da baita ere, arresia. Dago, ni han ere ibili nintzen lanean, eta oso antzekoak dira. Ez dakit da, ba, bueno, gotortzeko sistema desberdin bat, ez da? Eta, bueno, baita ere, interesgarria gainera ikustea, paraleloak egotea. Orduan, arresiaren eraikuntza sistema, hausi izango litzateke, ez? Bertako arkaitzean eta bertako desnibelean, piezak txertatu, eta onelako itxura hartuko luke. Bai? Baina, bueno, arresi batek zerbait inguratzen du, ez da? Arresi bat ez da egiten debalde, barnean egongo litzateke zerbait. Orduan, ba, bueno, bizileku baten zantzuak ere badauzkagu. Hau da, zeramika zatiak aurkitu ditugu, pezuare bai, lehundutako harriak, zorroztarriak eta eskuerrotak, ez da? Badauzkagu, materialen pakete hori badaukagu. Hortik zer ondorioztatu dezakegu? Bueno, ondorioztatu daiteke, ba, bueno, gizarte antolakuntza minimo bat badagoela. Ekonomia nekazaritza eta abeltzantza ezagutzen zutela. Burdinaren eta zeramikaren lanketa ere ezagutzen dute eta aztarna dauzkagu. Eta, bueno, hirigintza edo etxegintza edo bintzet egitura domestiko batzuen zantzuak ere badauzkagu. Ezta? Beraz, hausi izango litzateke pixka bat, Murugainek Burdinarotik daukana, gutxi gora bera hausi izango litzateke. Orduan orain, denboran emango dugu saltoa, ez? Hitzaldi honi izenburu ematen diona. Burdinarotik, Gerra Zibileko lubakietara. Zer daukagu Murugainen Gerra Zibilekoa? Eta zer gertatu zen Gerra Zibilean Murugainen? Murugaingo posizioa. Murugaingo posizioa Gerra Zibilean, ba, bueno, Araba eta Gipuzkoako mugan kokatzen den defentsa lerro batean dago, Otxandiotik Aramaiora doan lerroan kokatzen da, batez ere, da badauka posizio estrategiko bat, izan ere, ba, Arabatik Gipuzkoako egomende balderuntz, Bizkaiara iritsi nahian zioazen tropa sublebatuek aurrera egitea eragotzi nahi delako. Hor badago golako esi moduko bat, tapoi moduko bat, ez dute nahi Arabatik datorren erasoaldi hori, horrek aurrera egitea, ez? Izan ere, hori nahi zuten Bizkaiatik sartu, Burdinesia hausi eta Bilbora nio joan, ez da? Orduan, horregatik da, hain estrategikoa, Debagoienean dauden kokapen hauek, ez da? Murugain beti lotu behar dugu, ba, Asensio mendi, Krutzetarekin, Jarindo mendiarekin, guzti horietan, danak lubakiz josita dauden lekua dira, ez da? Beraz, mundu hortan sartu behar dugu, talde hortan sartu behar dugu, eta beti ere ikusi behar dugu hor saiatu zela, ez, frente hausten, eta besteak ez aurrera egiten, ez, justu hortik puskatu zelako, eta gero egin zuten aurrera, eta gero joan ziren intxortara, eta onelako Debagoienean ja barruan sartuta, ez da? Horregun horizateke. Zeintzu izan ziren protagonistak,
Bueno, protagonistak gerra zibilekoak Dragones batalioia izan zen. Dragones batalioia egon zen 1936ko azarotik 1937ko apirilera bitartean muru gainen. Konpainia bat zeukan, ametrailagailua zuena, eta beste bat, bueno, infanteriako lau konpainia egon ziren. Ziren Juventudes Socialistas Unificadas, edo sozialista, gazteri sozialista bateratuak. Arrasatearrak ziren gehienak, baina, bueno, bat zauden baita ere errenteriakoak, aretsabaletakoak, hernanikoak, gazteiztarrak ere baziren tartean. Euren kapitaina zen Segundo Lazagutia, eta gero komandantea berriz, Gerardo Ruiz de la Cuesta. Ondo dokumentatuta dago, intxorta taldeak giesan eta Juan Ramon Garaik zehazki dokumentazio lan oso ona egin du testigantza jasotzen, eta horri eskerra dakigu Dragones batalioiaren berri. Gauza da, martxoaren bukaralde horretan, 1937ko martxoaren bukaralde horretan, tropa sublebatuak, hau da, errekete brigada nafarrak arabatiz etozen, Legutio aldetik sartu ziren, eta Aramaiora zihoazen. Hortxe topatzen dugu muru gain, ezta? Pixkanaka joan ziren Kurtzetako portua hartu zuten, gero Arangio, gero San Adrian, Untzilla eta Jarindo hartu zituzten. Beraz, gerozetak hartuago zeuzkaten, sublebatuak, eta atzeko aldetik, hau da, Arrasateko aldetik gainera, ja Arrasate hartuta zegoen. Orduan, ba, bueno, hor egon ziren martxoaren azkeneko egunetan eta pilaren hasieran erasoaldi nahiko gogorrak egon ziren, muru gainen, Untzillan, zehazkiago, eta, bueno, egin ditugun honelako itzaldietan eta mai inguruetan, ba, bueno, jendeak, bueno, bertara bildurien jendeak esaten du, ez? Euren osabak eta euren aitonamonak esaten zutela. Muru gainen sua ikusten zela egun hoietan. Ez da? Eta nik uste dut, bueno, izango dela aireko erasoaldi harregatik. Azkenean, ba, bueno, borrokaldi askoren ostean, aireko erasoaldi batek ba, bukatu zuen bertako posizioarekin, ezta? Eta gainera, Aramaiotik beste zeharkako eraso bat izan zuen. Orduan, apirilaren lauean erori zen muru gain. 150 hildako eraginez. Bizirik geratu ziren asko udalaitzera joan ziren, eta udalaitzetik intxorta mendietara joan ziren, beste asko geratu zirenak. Hemen daukagu testigantza bat, nahiko oso adierazgarria egia esan. Juan Ramon Garaik lortu zuen, Dragones batalioiko hiru milizianokin egotea. Eta bertan azaltzen da, ezta? En aquella época, octubre del 36, nos llegaron fusiles y metralletas checas. En noviembre nos reunimos en Carrascaín, cuatro compañías, y el día 26 tomamos posición en Murugain. Allí construimos nuestros fuertes. Teníamos una posición avanzada que dejábamos por la noche para ir a dormir al caserío Naparrena, anche berandago, Murugain emberan. Pasaron el invierno casi olvidados de la guerra. En marzo recibimos un aviso desde Udalach de que había movimientos de tropas enemigas. No había dudas de que los fascistas estaban preparando un ataque importante procedente de Legutio. Y el ataque llegó el 31 de marzo de 1937, después conocido como el ataque de Bilbao. Docenas y docenas de aviones pasaban por encima de nuestras cabezas, lanzando montones de bombas para después huir a Gasteiz. Tras ellos regresaban otros tantos, ayudados de docenas de baterías de cañones, de todos los calibres, que bombardeaban nuestra posición. Nosotros, en cambio, no teníamos nada más que nuestros fusiles. Beraz, iruditzen zait, testigantza honek laburtzen duela muru gainen bizi izandako guztia. Ez? Esaldi guzti hauetan dago historia labur bilduta. Gerra zibiletik guri zer geratzen zaigu ordea? Ba, bueno, ona ekarri gaituen gaietako bat. Gerra zibileko lubakiak. Hoiexek dira horren testigantza. Jadanik esaten zuen Alejandro Goikoetxe ingenieriak, honek burdinesia egin zuen, Bilboko burdinesia, Bizkaikoa. Alejandro Goikoetxea izan zen arkitektu bat, diseinu hortan lagundu zuena, baina egin zuena baita ere posizio guztien inventario bat egin zuen, eta gero kontrako zeari pasazion, ez? Kontrako banduari pasazion, hor badago olako historia, traizioaren historia horietako bat, ezta? Eta bertan, detalian ez gazartuko, muru gaini buruz esaten da. Tiene parapeto de piedra y saco con alambrada. Hau da, parapeto de piedra, horrei referentzia egiten dionean, burdinaroko arresiari erizaio referentzia egiten, izako kon alambrada. Zaku horren aztarnak ere aurkitu ditugu.
Eta, bueno, bistakoa da garaiko propagandan, o publizitate hartan, fortifikatzeko edo gotortzeko beharra. Bertan ikusten da, un fusil no vale nada, si no hay un pico junto a él. Eta pikatxo joien aztarnak ere aurkitu dira, ez da, ikusi dugulako bertako arkaitza zulatuz egiten direla lubakiak. Hemen, mas trintxeras, asino pasaran, mas refugios, behar dute, ez, gotortu behar dituzte defentsa lerroak. Hemen ikusten da, nola milizianoak ari diren, trintxera egiten pikatxoi hartuta. Beste aztarna garrantzitsu bat guretzat eta ondorio historikotara eramaten gaituena, munizioa izan da. Munizioa daukagun, munizioa Mauser fusilari dagokiona da, kalibrea 7.62, bider 57 milimetrokoa da, ontan ere ikasi dugu pixka bat. Ez ba, ikinen adituak ez munizioan, ez kalibretan, eta ontan egia esan asko lagundu digu artikulu bat dago, kartutxeria para arkeologos izena duena, Antxoka Martínezenak, eta bertan esaten du nola ikertu behar den, eta nola aztertu behar den bala batez. Eta, bueno, egizan, nire pertsonalki asko lagundu zidan, eta gero Antxokari eskertu nion, olako lan, sintesi lan bat egin izana, badakit ja gaindituta dagoela, eta beste datu ase askoz interesgarriago daudela, baina nire pertsonalki interesgarria ditu zitzaidan norbait molestatzea olako lan bat egitea, ez da. Ola ikasi genuen balazorroak aztertzen eta bere jatorria aztertzen baita ere, edo jakiten. Ikusi genuelako, markaje bat zegoela balazorroaren azpian, edo justu ipurdian, eta markaje horrek datu interesgarriak ematen zizkigun, eta gaina oso zehatzak. Jakin genezaken, nun eginda zegoen. Hau adibidez, Txekoslovakian, Bernon. 1935 ikusten magenituen, bagenikoen 1935koa dela. Eta erromatar zenbakitan bat ikusten bagenuen, bagenikien urtarrilekoa zela. Beste adibide bat. Markaje honetan, S bat ikusten bagenuen, Spandau Munition Fabrik, Alemania zen. S-77 ikusten bali magenuen, latoia zen, baino, 1977a kuprea da. Eta M-8 horrek berriz, 1918 urtera eramaten gaitu. Beraz, balazorroen azterketak oso datu zehatzak ematen dizkigu. Oso datu zehatzak ematen dizkigu, jatorrearen inguruan, ze munizio mota erabili zuten jakin dezakegulako, nundik etorri zen, gerra zibilean erabili zen munizioa. Eta, gure kasuan munizioa gehiena etorri zen Txekoslovakiatik, eta deigarria Budapestetik. Bi leku horiek dira, bi fabrika horiek dira gehien agertzen direnak. Txekoslovakia da gehien agertzen dena, eta gero urrengoa Hungria. Alemania agertutik jarraitzen du, eta gero Polonia ere bai. Beraz, behin batek galdetu zidan, ea beharrezko haute zen, balazorro guztiak aztertzea. Zer materainoko garrantziote daukan balazorro batek, banik esan nion, nelako tablak egiteko gutxinez balio zuela, eta jakiteko jatorria, batez ere munizioari buruz asko jakiten genuela, datu eta bilket horrekin. Gero kartutxo osoak, gero disparatu gabekoak ere bilatu ditugu, ojio antzeko balak dira, eta gero polborare bai, polboraren granulometriaren arabera jakin dezakegu ze fabrikatekoa den baitare. Mundu bat da munizioaren mundu hau. Kargadorentzako horraziak ere aurkitu ditugu, ikusten dituzue, batzutan oso erdoilduta, eta baina beste batzuetan markajea eta dena daukate. Horrekin ere jakin dezakegu, zeta hori adibidez, zeakoa dela, ez da, Txekoslovakiakoa dela. Berriro ere Txekoslovakia dauka protagonismoa. Pistola balak ere aurkitu ditugu, 9mm-koak baitare, ez? Fusil mauserra bai, baina pistolak ere erabiliko ziren. Hemen ikusten dira gainea bakoitza, alemanak, frantsesak eta piroteknika militar de Sevillakoak ere bai, ez da? Eta gero esan dizu dena, janari latak, ez? Lubakietako eguneroko bizimoduaren berri ematen digutenak. Hemen txebe, egia esan, Madrilgo Unibertsitateko talde batekin jarri nintzen harremanetan, kurioso ematen bali madu ere, janari lata batzu iburuz galdetzeko. Zatik eurak, gure oso aurreti dabiltz gerra zibileko arkeologiaren inguruan, eta eurak daukate zorte bat dela, ez zailela erdoiltzen horrela metalezko gauzak, ez da? Eta ikusten da,
lata bakoitza euren indusketetan zer den, nungoa den eta dena. Baina guk ez daukogu suerte hori, hemen lurra oso azidua da bakizue eta ez etasun handia. Orduan esan zidaten eurak egindaz daukatera tipologia bat janari latena. Hemen ikusten zue, arrantxo garaiko gauzak ez da. Arrantxo garaiko platerak, garai eta momentu interesantea, eta janari laten tipologia honetan, esan zidaten, zilindriko altuak dira lekaleak edo cornet beef edo aragi egosiarenak. Zilindriko ertainak esne kondentsatuarenak. Eta laukizuzen lauak ertzogalotekin, gaur egun bezala, nola ez, sardinenak. Beraz, ari gara ikusten munizioa, ari gara ikusten zer jaten zuten, antzeuden bitartean, ezta? Pixkanaka, ari gara berregiten lubaki bateko bizimodua. Oialak eta papera ere, esan dizudan bezala, aurkitu dugu eta kontserbatzen da, lurzakuen oial zati hoiek, eta gero papel zurrun zatiak ere aurkitu ditugu. Hau da, paperezko munizio pakete baten zatia izango litzatekena, ez? Pixkat zalantzan jartzen dut, baina bai, horrela etortzen direlako. Ez, papelezko zean bilduta, paketetxo batean bilduta. Zati horiek ere bilatu ditugu. Objektu pertsonalak ere bai, ez asko, egia esan, baina zerbait aurkitu dugu. Hau ere, honen aztarna atera genuen arte, baita ere, demoratxo bat pasa zen, ez genikielako zertzen oso ondo, honelako estutxe baten barnean zegoen egurrezko zati bat zen, mina bat ateratzen zitzaion, eta esan gondon, mina bat albalima da, arkatza izango da ez da. Orduan, Pako Etxeberriaren indusketa batean ere miliziano bati aurkitu zioten arkatz, honelako arkatz bat. Eta olako bat aurkitu genuen. Latoizko arkatz zorroa, eta dauka bertan farmazi frantses baten propaganda. Eta arkatza bertan barroan inkrustatuta edo bertan sartuta dauka. Beste kuriosidade moduan. Eta gai pertsonaletan baita ere aurkitu ditugu botoiak, eta gero lokarrientzako ojalak eta pasadoreak, iazko kanpainan baita ere bota zoruaren zatiak, narrozko zatiak ere aurkitu ditugu, baita ere, eta baita ere metalezko botoiak ere oso ohikoak dira. Beraz, hauek jarri ditugu aztarnak egan euren testu inguruan. Eta orain, sintesi kronologiko moduan edo arkeologoi asko gustatzen zaigu egitea, kronologi faseak, ezta? Kronologi fase garbi daukazu zuek ere uste jaunez gero, bi direla, ez da, burdinaroa eta gerra zibila, dira ardatz kronologiko nagusiak. Burdinaroan arresitze prozesu bat dago, gerra zibilan berriz lubakitze prozesu bat, ez dira terminoiek existitzen, baina ulertzeko, arresitze prozesu bat eta lubakitze prozesu bat. Gauza da, murugaingo espazioaren erabilera bi momentu horiek markatzen dutela. Bai, bi momentu ezberdin dira, baina funtzionalitatea mankomuna daukate, hau da, espazioa gotortzea. Murugainek hortan, Alfredo esan duen bezala, funtzio estrategiko bat dauka, zergatik aranak, berezko igaro bideak eta komunikazio bideak kontrolatzen ditu, gain hortatik, ez da? Orduan, hori esan nahi nizuen eta garbi geratu da dira, ez? Gotortzearen inguruan, bi aldi historiko oso desberdinak, oso urrun elkarren gandik, baino funtzionalitatea mankun badaukatela, ez da, gotortzearena. Bori izango litzateke kronologi fasen sintesia. Eta orain beste fazeta bat, ez da, burugainko proiektuak ekarri du beste funtzio bat, ez? Beste alderdi bat oso interesgarri izan dena, gure ustez izan dena, auzolana, hau da, arkeologia publikoa egitearena. Hasieratik garbi geunekan, proiektu irekian egin duela parte hartzailea, herritarrek edo, bai, herriko jendea jakin zezala, ez zer egiten ari ginen, eta gainera, parte hartu nahi balima zuten, ahalko zutela, ez da. Horixe adostu genuen udaletxeekin, eta horrela, hasi ginen auzolanak egiten muru gainen. Lehenengo auzolanak izan ziren miaketak egitea lubakien bila, hau da, pixka bat kontestua ezagutu nahi genuelako, muru gainen inguruan beste mendietan zertzegoen. Orduan, olako xe talde bat juntatu ginen herriko jendearekin, zetik herriko jendea gainera badaki inguruan badauzkala zeagehiago, lubaki gehiago, eta bisita batzuk egin nituen, miru gainera, ilunpera, jarindora, jarindogoitira,
Eta ikusi genuen, bertan ere, lubaki ugari daudela. Inguru guzti hori dago, lubakiz josita. Gainera, tipologia bitxikoak zenbait kasutan, agian muru gaine baino hobeto kontserbatua, beste leku batzutan, hemen ikusten den bezala, basoan daude, erabate horbelak estalita, eta joan ginen egiten lubakien mapa bat, guztia GPS-ekin kokatu, eta olako datu base bat sortzeko. Ez? Hemen ikusten du, gotortuta, eta gaina parapetoa oso ongi kontserbatzen da leku askotan. Eta bak dira, egun hartan parte hartu zuten lantaldea. Eta bueno, bizkat ikusita, auzolandegiak erantzun ona zeukala, jendeak parte hartzen zuela, eta interesatu zegoela, eta ez hori bakarri, baizik gainera, aportatzen zuelako, ekarpen handia egiten zion proiektuari, bestelako jarduera arkeologikoak antolatu genituen, 2012, 2014 eta iaz, 2015. Hor ja, Aramaio, Arrasat eta Aretxabaletako udalen arteko lankidetza garrantzitsua izan da, zergatik, bueno, jende guztiak koordinatzeko eta izena emateko, garrantzitsua da, ez, eragile hauen partaidetza. Formatu publikoaren alde egin zen, parte hartzea irikita, hori bai, beti ere, arkeologoen gainbegiraketa duena. Gu astean zehar lanean egoten ginen, eta gero asteburuetan edo astean behin auzolandegiak antolatzen ziren, eta jendea etortzen zen bertara lanera. Eta, bueno, eta guzti honi beti zabalkunde osoa ematea zen helburua. Orduan, bueno, egun honak izaten ziren, zerbait bilatzen zenean. Baten bat izan da, eta ez du ezer bilatu, ez? Baina, bueno, ikusi, badaudela, gauzak. Eta, bai, hori da. Horren arrazkerik ez dut jarri, baina hori ere da auzolandegiaren alde interesantena, ez da? Hamaiketakoa eta giro ona, ez da? Eta aurkikuntzak eta jendea ikusten nola parte hartzen duen. Egia esan, auzolandegi hauek aukera ematen dute jendeak bere ondarearen berreskurapenean parte hartzen duelako, parte hartzea aktiboa gainera, eta gero hor onartzen dute gerra zibilako gaia izateak bai jendea gertu erarazten duela beste modu batean, ezta? Empatizatzeko errexagoa da agian burdinaroko garaiarekin baino. Orduan, hor jendeak beti horrei eskerrak, baita ere, egia esan, testigantzaren bat ere jaso dugu, baten osabarena edo bestaren aitorarena. Orduan, guzti horrek nik uste baita ere murugaingo proiektuari ekarpen bat egin diola, ez? Eta balio erantxi bat gehitu diola. Eta horregatik, komunikabideetan ere, udaran batez ere sarri agertzen den induzketa bat da, han debagoieneko albisteetan, ez da? Eta gero baita ere, erabaki genuen zabalkunde eman behar geniola, bai sare sozialetan, gaur egun ja ematen du funtsezkoa dela, eta espazio propioa zeukan baita ere blogetan eta ondare babesaren perfiletan. Eta gero dibulgazioa eta emaitzak plazaratu. Hori interesgarria da baita ere proiektuari zea emateko, bisibilitatea emateko, ikusgarritasuna. Eta hitzaldiak eta bisitak datuak egin ditugu, esan dizu edan bezala, hor egin genuen mai inguru horretan, zegoen Juan Ramon Garairen ondoan eserita muru gainen lubakiak egiten aritu zen gizon bat. Orduan, niretzat baita momentu berezi izan zen, zergatik gu ari ginen berak egin zuen lan bat berriz induzten, eta ari ginen aztertzen moztura nola ote zegoen eginda, zer mozten du zer, arkeologaren unitate estatigrafikoak eta nolako gauzak, eta gauza da hori egin zuen egilea nire ondoan nekola eserita, ez da, batzuetan arkeologia garaikideak onelako momentuak ematen ditu, ez da, eta oso aberasgarria, nola ez. Eta, dibulgazioa, hitzaldiak eta bisitak datuak egin ditugu, jendea gaina igotzen da goruntz, eta parte hartzen du. Eta orain lanean gabiltzaban alorretako bat da, hori esan dizua, zabalkundearena eta gero birgaitzearena, balioan jartzearena. Orduan, informazio panela jarri ditugu bertan, angoran, eta herrian bertan Aramaion ere bai, jarri dugu baitare. Diseinuan lanean ibili ginen, ilustratzaile batekin, eta, azkenean momentu jakin hori nahi genuen harrapatu, non gerra zibilan ez, zearen arresiaren atzean jartzen diren hori momentua ez da, komunikazio trintxerarekin, eta guzti hori angoran dago jarrita, bertan bisitatu nahi duenak, ikusi ezan, zer gertatu zen, eta ze aldi historiko dauden muru gainen. Aurrera begira zer,
Bueno, ba, aurrera begira, ba, bueno, lan hildoak ja mantendu pixkat markatuta dauzkagula, baina bueno, gauza da, indusketa eremu berriak iriki nahi ditugula, eta nik uste eta urten ere 2016ean izango dugula hortako aukerarik, nire intentzioa eta nahia, beti bezala, ba, burdinaroari heltzea da, ez, aber, burdinaro gaztarna gehiago agertzen diren, beti gerra zibilak hartzen digu gaina, baina bueno, ala eta guztiz ere saiatuko gara, badauzkagu zonalde batzuk oraindik ez dauzkaguna inundik ere ez industuta, beraz, ba, bueno, ba, aurten saiatuko gara horretan. Formatua izango da arkeologoak eta auzolandegia biak batera. Eta, bueno, eta batez ere nahi duguna da hori, muru gainen parte hartzen duten udalen eta eragileen arteko lankidetza sendotzea. Ezta, pixka bat proiektuari sendotasun bat emateko. Gero azkeneko helburu izango litzateke ateratako aztarnak balioan jartzea eta panelen bidezko ibilbide gidatu bat burutzea. Izan ere hori nahi dugu, ez? Azkenean ezagutzarako gune bat sortu. Orduan ba bueno, besterik ez, eskerrak eman proiektuaren hasieratik egon ziren Arabako Arkeologia Institutukoak, Aramaioko udala eta gaur egun Arrasateko udala eta Aretxabaletakoa ere aurten bai. Ondare babesako nire lankideei uda, edo, uztail oso interesgarri pasatu ditugulako angoran, eta eurei eskerrak atera direlako lubakiak aurrera eta arresia ere bai. Dokumentazio eta artxiboan lanean ibili den Pedro Uribarrenari ere bai, ondare babesakoa, eta auzolanean parte hartu duen bolondres guztiei. Eta gero, ba, bueno, ba, muruango egitasmora gerturatu de zareten guztioi, ezta? Gaurko itzaldian bezala, edo bestela sarearen bidez, edo komunikadeen bidez. Eta baita ere esker bereziak elkartei, ezta? Hauei eskerrak daukagu dokumentazio oso ona, Intxorta Kultura taldekoekin, Arrasate Zientzia Elkartearekin, eta Santxo Berkorekin. Ba, besterik gabe, guzti honekin, mila esker denoi. Eskerrik asko etor, eta, bueno, zuik hemen arreta mantentzeagatik. Eta gehien bat, bueno, ikusi dugu nola hasierako nahiak beste toki batzutara eramaten gaituna. Eta, bueno, hoi ez da lehenengo aldiz gertaten zaiguna. Hor, kasonetan, garra zibila poliki-poliki pisu geho eta gehiago eramanduna, jakin mina batzutan arrastatzen gaituna. Akmelatak eta zea guztik barne. Baina, bueno, oso, egia zen oso interesantea. Baina, bueno, segurazki zuek igual galderaren bat eukiko dezue, etorrentzako, eta hor libre dau. Bai, hola, bai. Gerra Zibila, nik oso ondo ikusi da guztia, planteamendua zuzena eta ondo. Giza aztarnak asaltzen badira, zer egingo zenuke, eta zer da zure gogoeta horren inguruan. Bueno, giza aztarnak agertzen badira fusilatuena diozu, obiratuenak. Bueno, ba, Pako Etxeberriari deitza izango ditzateke nire lehenengo pausua, bai. Bai. Gai ikusten naiz baitaren neronek egiteko, ez? Baina, bueno, da beste prozedura batera bat desberdina da, dara man gauza bada. Beraz, gustatuko litzaidake parte hartzea, obiratzen kontu honetan. Baina, hori uste dute, hobeto, ez? Badagolako lantalde espezifiko bat hori egiten duena, ez? Arantzidetik eta Pako Etxeberriarekin. Eta agertuko balitz, nik uste dute zuzenen berari dituko niokela, bere eskuetan jartzeko, bai. Bai. Arrazioa duzu, ez, azken aldi honetan gerra zibila, berak esan duen bezala, oso modan dagoen gai bada, obiratuen gatik, duintasunaren berreskurapen horretan egitenaren lan itzel horregatik, eta gero beste alde batetik, ba, bueno, gu eramaten ari garen lerronegatik, hau da, pixka bat, arkeologia eta ondarearen berreskurapena, hau da, azken batean, guretzat baitera importantea da, lehenengo pertsonak daude, hori bai. Baina gero baita oso garrantzitsuak dira baita ere estenategiak, nun gertatu ziren gauza horiek, ezta? Eta estenategi horiek berreskuratzea, ezta? Hori ere ondarea da. Daukagune arazo larriena guztiontan zer da? Ondare elementu hauek, hau da,
gotorlekuak, lubakiak, bunkerrak, guzti hori dana ez dagoela babestuta, ez dauka babes legal bat, ez da ondare kontsideratzen. Eta orduan, ba, bueno, horrek pixka bat uzten gaitu babesi gabe, zenbait akzio edo zenbait gauzen aurrean, ez da? Orduan, ba, bueno, hori da pixka gudan paraleloki daramagune borroka bat. Badakite Eusko Jaurlaritzan eta ari direla guztionen inguruan izketan, eta badatorrela ondare lege berritu bat, eta guzti hau ere jaso nahi dute, ez da? Izan ere, ba, bueno, gure mendietan, ogari dio, olako lubakiak eta hortxe daude, baina horrela artean izkutatzen eta galtzen ari dira, ez da? Eta, bueno, espero ez dagoen, proiektu, olako proiektuek ere aurrera egitea, eta guzti hau ere ondare kontsideratu izatea. Bai. Bai, entzuten da? Bai. Bai. Este, holako une estrategikoa izan da eta erdiaroko aztarnarik ez da arkitu eta ez dago espektatibarik? Ba, ez dago ez da arkitu erdiarokorik. Dokumentazioan agertzen da Santa Cruz de Murugaña izen hauden ermita bat omentzegoen bertan, Murugañen. Baina ez dago inungo, horren inungo aztarnarik aurkitu. Ermita bategatik diote. Eta gero ja erdiaroan egon altziteken beste gotorlekurik edo, ez dago inungo zantzurik aurkitu. Esan digute, ea erromatarrik ez dugun aurkitu. Zonalde hori oso ona dela erromatarren aztarnak egoteko. Bueno, eta etxai arrazoi falta, ez, edo, bueno, aizorrotzen, handik ikusten den beste tontxor batean ere, badaude erromatarren aztarnak, igaro bide natural bat da, lautadatik, Gipuzko kostaldera, eta ez da, oso gune estrategikoa da zentzu horretan, ez? Baina ez dugu aurkitu. Aurkitzen bali madugu gustora, eh? Bai, berez, pareko, oin beha komentatu duen bezala, Pareko mendin horre aizorroz kokatzen da, eta hor bai dokumentatuta dago, eta bueno, industen nahi dian azken bola donetan, pues, bueno, erdiaroko gaztelu bat, gehi burdinaroko zehori, erromatarra, eta bar, eta bar, eta bar. Eta baitare gero konbentzio gerretan, karlista datan, orduan muru gainen ikusi deguna, prozesu berdina, pues, bueno, frenteko mendin ikusten da baitare. Lubakikin iraulitako lur guztien artean ez alda lurmerako materia behiru atera. Bai, bai. Baita ere. Eta ezurrak konservatzen da ez da konservatzen. Hori, lur hortan, agertzen dena da asko jota, hori zeramika zatiren bat agertzen da. Aurtengo zolande egiten agertu zean zorroztarri bat aurkitu zen, lubakiaren deposito hortan, betekin hortan agertu zen. Baina, ezurrik ez dugu aurkitu. Ez? Ematen duenez oso azido lurra ikusten da. Da oso ezea eta metalei egiten die kalte bat izugarria eta ez durra, nik uste janeengo du horko lurrak. Ja, ez, egi da. Bai, bai, bai. Hoi da. Ba, bueno. Beste galderarik ez badago, pues bueno, konbidatzen zuet biharko hitzaldira, bihar Burgosko Unibertsitatean Eneko Iriarte hitz hartuko du, Atapuerka y el ADN la población vasca, eta baitare, pues bueno, konbidatzen zuet baita, goiko laboratorion dagon erakusketa, sanadiaren buruz, bueno, hor bertatik pasatzeko, eta bueno, aprilak hiru arte dago, indikan denbora dago. Eskerrik asko etor, eta eskerrik asko zuei etortzeagatik.